Ei, ba aldakizu 2019-2020 ikasturterako Galtzagorri elkarteak BookTrailer lehiaketaren 8. edizioa antolatu duela? Parte hartu nahi duzu? Eta zeren zain zaude? 12 eta 16 urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu Liburu Gaztea lehiaketan. Nola? 2019-2020 ikasturtean lehiaketarako proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu eta muntatu zure trailerra. Eta zalantzaren bat baduzu, ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. Bi kategoria daude, ikastetxeka eta norbanakoka. Zure ikastetxeak lehiaketan izena eman badu, osatu launakako taldeak gelan. Eta hasi lanean. Zure kontura ere parte har dezakezu. Bideoa norbanakoen kategorian aurkeztuz. 2020ko martxoaren 6 da BookTrailerrak bidaltzeko azken eguna. Aurtengo proposamenak eta bestela ezinbestekoak zerrendan aukeratu zure adinari dagokion liburua. Lehiaketaren oinarriak irubebikoitza.galtzagorri.eus/liburugaztean topatuko dituzu. Liburu bat irakurri, gidoion bat prestatu, sakaturrek eta parte hartu!